Bekerreke proiektua ezagutuko du gaur eta horretarako hementxe alboan daukat Arrasaterra den Josune Elkoro bera da eta proiektu honen sortzaile agian askok ezagutuko duzue pantailaz bestalde hortxe webgune bat badaukalako Bekerrekek, Instagram profil bat ere bai. Josune, zer da Bekerreke proiektua? Atzaldeon. Atzaldeon. Berez proiektua izango litzake, informazioa Euskal Herrixan inguruan eta aurkitzu genken elementu, plan eta gauza desberdinei buruzko informazioa aurkitzeko, modu bat, ez? Piskat, lehiotxo bat Euskal Herrixan leiken esperientzia desberdinekin bildumatxo bat. Atzera begira jarriko gara pixka bat Josune, proiektua zer den azaldu duzu, baina ez noiz abiarazi zenuen zergatik eta zein helburu duzun, ez, proiektu honekin? Atzera bota bihu bai, gutxienez ja 12 bat urte izango die, hasi gitzela honekin, baina ez gitzen hasi modu zuzen baten sare sozialekin, baizik eta pixkat zeharkako bidiakin. Gu berez lehenengo gauzia aritu gitzena zen blog bat zabaltzia, pentsa ginen, nik berez turismo ikasketakin itxuan, eta beti hemengo jendia kanpora bialtzen ibilitza, lan hori utzitza, pentsa noen sortzia proiektu bat, oraingo hontan jendia kanpotik Euskal Herrira ekartzeko. Eta blog bat zabaltzia erabaki gauen, bertan hemen inguruan dauzen herri, plan, mendi eta ibilbideekin sortutako blogtxo bat. Horrek zer dakarren? Azkenian internet mundua oso ondixa da, eskaparate asko ditu barruan, lehiotxo asko, eta zelan erakarri jendia geure blogera, sare sozialen bitxartez. Orduan hor sartu ziren sare sozialak, hasieran lehenengo bat edo bakarri zauen, eta horrek mundu horrek evoluzionetan ekin dau, eta beste sare sozial batzuk zabaldu die. Orduan, geube pixkat horrekin batera evoluzionetan hasi gitzen. Askotan ez dakit hauden arrazoia, Josune, beti egoten gara, ez? Asteburu honetan zer egingo dugu, askotan seme-alabak edo aurrak dituzten familiak eta herritarrek ere, euria dela, eguraldia dela, zein aukera daude, ona joateko zer zalantzazko izaten dugu, eta denoi gustatzen zaigu bideian joatea, baina aurreko prestaketa lana haundia izaten da. Honek, zuen proiektu honek laguntzen du horretan. Bai, hori da berez gure helburua hori izango litzake, ez? Baitxa familixei eta ez bakarrik familixei, lagunei edo beste motatako bikotiak edo, pixkat aurreko lan hori erraztia eta bandejan ipintzia edo errestasun gehitxo motia, hemen inguruan dauzen plan desberdinak informetako. Makinatxo bat plan badaude, makinatxo bat informazio badaude, herritarrentzako eta nahi duen ororentzako kontsultatzeko. Ez dakit Josune, zuek buruan dituzuen bidaia horiek bakarrik diren jasotzen dituzuenak webunean, edo eta herritarren proposamenen bat edo landu duzuen, edo jasotzen dituzuen eskariak, edo? Gisa esan, normalien geuk itxan ditugunak, azkenean biltzen joaten gare, eta horre informazioa batu, eta nola baitz politxipini eta argitaratu itxen ditugu. Baina, noizien behin jaso izan ditugu, gustauko jaten ona joetia, baina ez dakizela, ingo dozue zuek edo indozue aurretik, pixkat bidia zabaltzeko eta galako proposamen batzuk jasotzen ditugu. Aipatu duzu proposamena ditugula. Proposamen hori lehenengo eta behin Josune nola egiten duzu, pixka bat bilatu egiten duzu informazioa, egitarau bat egiten duzu egunean nondin hori ibiliko zareten zer ikusi ordutegia, gero zer da, zein informazio da bolkatzen duzuena zuek webgunera edo sare sozialetara, Instagramera adibidez. Jasotzen dugun informazioa orotarikoa da eta behin aurretik jasotako informazio guzti hori non aparkau adibidez, oso importante izaten da ez galtzeko denbora larrei, ibilbidea nondik izango da, ibilbidea izaten baldin bada, edo non bazkaldu, zer ikusi, azkenean, pixkat denbora hori aurrezten laguntzen duzkun informazio guzti hori bilduta, hori jartzen du. Eta orain erabiliko dut hitz bat, ez dakit gustoko izango duzun edo ez, baina zuk esan duzu hortxe bazaretela herritarren erreferente edo laguntza bentze txiki bazarete gaur egun sare sozialetan kontuak dituztenak Instagramen, webuneak, influencer hitza ere askotan entzun dugu, ezta? Ez dakit zuk zure burua influencertzat baduzun edo ez? Ez, gisa esan ez. Igual gisa da, jendiak ez begitu ditzen dauela informazio eta erabiligarri baldin bada erabiltzen dauela, baina ez dut uste inor influitzen gauenik. Oin erueten da nitza izango litzake eduki sortzailea, ez?
guk ikusi ditugu, kuskusioan ibili garelako, hainbat irudi, argazki, ez dakit horiek, zuek grabatzen dituzuen, zuek editatzen dituzuen, ze azkenean bada lana ere bai, ez? Eguna pasa ere bai, baina gero buruan eduki, hemendik material hau edo ikusentzunezkoa baterako dut guztiekin partekatzeko. Lana dauko, egisa esan, askotan pentsetan dauna baino gehiago, badauz ordutxo batzuk hori itxen, ez? Azkenean irudiak aukeratzen, baitxa montajia itxen, edo soinua, edo azkenean hainbat lan dauz horratzien. Eta erabiltzen ditugun irudiak azkenean die, igual horregatxik funtzionetan dago, naturalak die. Ni seme alabaekin noie, gizonakin bebai, orduan itxen duna da, bai bilbidean goiezen dinean, tomatxuak grabau, edo restaurante goxo bat aurkitzu baldin badugu, restaurantea gustoko dugu, nik uste dut jarri behar dugula. Orduan, irudixak egisa zen oso naturalak izaten dira, baina, gero aukerarketa txikitxo bat beha itxen da. Hor batzuk izaten dira horrelakoak ez, topatzen dituztenean horrelako jatetxe bat gustoko dutena, edo leku edo txoko gustoko bat, beraintzako gordetzen dute jente asko ez da din joan, zuek kontrakoa egiten duzu hemen. Bai, egisa esan, uste dugu, badauela jentea talento ondixakin, lan itxeko gogoa ondixakin, eta egisa esan gure lehiotxo horrek bultzada bat emoteko balixo dau, eta uste dut inguruko enpresa txikitsuei bultzadatxo horrek laguntza ondixa emoten dut ziela. Ez dakit Josune, egin duzun bidai guztietatik, hortxe partekatu dituzun guzti horietatik, baduzun bat gustokoa dena, besteen gainetik hortxe aprezio berezia diozun hori, edo lekuren bat joatea gustatuko litzaizukeena eta oraindik ez zaretena iritsi familian? Horren beste dauz, gure listia gisa zen beti izateote, igual bieko gauken 10 bizitza lista guzti hori betetzeko. Eta kutxunen batez, bakitu zepazen den, tokidan netan, topetan dotzeula, benetan merezi dauen zerbait. Orduan, beti izen duzko oinarte ikusi ditugun toki guztixek. Oso ondo, eta agian ez dakite, galdera erresa den, ero zaila den honako hau, baina gaurko moduko egun baten. Debagoienean gaude, gure ikusentzulentzako, debagoiendarrentzako. Asteburua dator, bi seme alaba ditugu familian, zer egin dezakegu? Mendibuelta bat egisa zen gure gustoko plana da, baina alako eguraldixakin ez da oso aproposa. Baina, esaten dago beti ez dauela plan txarrik, ropa egokisa jarri ezkero, eta, mendibuelta bat izen leike, baina, egisa da aur txikinekin zailagoa izaten da, azkenean guztitzen die, erropa bide aldatzeko, beste modu bateko lana dauko horrek. Baina museo ederrak be baditugu hemen inguruan, eta adibidez, oinatiko txokolate isa kukutxo bat eitxea oso ideia proposa da, Arantza Zubera barrutik bezagutzeko aukera proposa, parketxiakin barne, eta bestela gatz museoa, adibidez, guk aurrekin askotan egin dugun plan bat izen da, eta beti sortzen dugu gainera tailertxoren bat, edo gatzeko xaboia itxeko, edo beste holako tailertxon bat, eta bisita oso aproposa da. Izan behi Josune askotan egoten gara kanpora begira, ez? Asteburu pasa bat egin nahi dut, baina gure bizitokitik kanpora, beti kanpora, eta askotan gurea dena, da gutxien ezagutzen duguna gero. Duda barik. Azkenean, sare sozialetan askotan pasetan da, ez? Topetan ditugu beti sekulako destinuek, baina oso urruti dauz, eta igual ez dugu bertakoa ezagutzen, eta bertan benetan dauzela txoko zoragarri batzuk, eta, badanak gonbidatzen ditut, inguruko urrutira bai, baina inguruko txoko nahi bezautzen. Bidaien bueltan ibili gara, hortxe proposamen bat ere egin dugu, baina jatekoak eta horrelako errezeta batzuk ere ikusi ditugu. Zuen blogean, sukalde kontuetan eta kosinatzen ere, abila zara baduzu trebezia hori Josune. Gustau eitzen jate, egisa esan gustoko daukot. Baina hor jaso ditut nire amonak erakutsitzako pixkate bertako jakien errezeta batzuk. Adibidez, San Blasa, pantxineta, nik beti ikusi dut mama sukaldien, eta zer gelditzen da, orduan geube animau gitzen, eta neure seme alabak animatzeko modu bat izen da, ez? Eta eskusatxo horrekin, blogean jartzeko eskusatxo horrekin haurek be pixkat bultatu ditut. Kanpoko bidaiak ere jartzen dituzuet. Bai, noizien behin eitzen ditugu eta egisa da jendeak beti be galdetu ditzen duzkoela. Eta oso informazio balioagarria dakigula danez, ez txaku SB kostetan, ez bakarrik Euskal Herrikoak, guk itzen ditugun txangotxo horrek bai bertan jartzea. Segi hortxe, lanean eta baita gozatzen, eta guk hortxe jarraituko dugu zuen aholkuak betetzen, ikusten, eta horrelako bidai proposamenen bat ere egingo dugu. Kontatuko dizut, ia zer moduz batez egun, eskerrik asko Josune. Osonto zuei, mila esker.